Bueno, nire jatzeko arazoekin, gaur nirekin, Josu Loroño, hain zuzen ere musika eskolaren presidentea eta nirekin ere Jose Llorente, musika eskolaren zuzendaria, hain zuzen ere, egun posgarri batetan gaudela azaldu bat eta gaitagarri, ezta? Nolabait musika eskolaren antzokiaren remodelazio orkesten dugu gaur, ikusten da, hain zuzen ere, nik esango nuke gure musika eskolaren antzoki hau nolabait esateko aretako eta getxoko joita bat dela eta asko baloratu dela osokien artean. Eta beraz nire kostasun adierazi nahi dut argitagarri lehenik eta behin, ezta? Bai Josu eta bai Joseanek egindako lanagaitik, hemen ikusten dira emaitzak. Eta, azken batean, poliki bagoaz aurrera ere, modernizazio prozesu horretan, gure ekipamentu kultural aurrera eramaten. Eta jakin badakigu azken batean, getxo antzoki berria eta musika eskola berria amaitu arte, zuzen ere, antzoki hau dela, referente zuzenena hainbat ekitaldi garatzeko momentuan. Eta hori dela eta argi duki genuen, pixkat berriztu behar genula eta baldintza egokietan jarri, hobetu. Eta are gehiago, prozesu hau ez da amaituko, ze oraindik faltatzen dira oso egiteko eta jarraituko dugu horrekin. Baina, egindako linea importantea izan da, eta 60.000 eurotako inbertsioa jarri da martxan, eta orain engaldi baino eta esatuko duten moduan, hain zuzen ere, kasa akustikoa guztiz berriztu da, horre jesarlekoen gune hori ere berriztu da guztiz, iluminazioa eta hainbat gauza sartu dira berri eta berriztu dira eta nik ustuten baitza biztan dagoela. Eta alde horretik zorion du, bai Josu eta bai Josean egindako lanagaitik, eta nik argi daukat eta zandiat ere hausokidek oso ondo baloratzen ari direla egindako lan hau. Eta jarraituko dugula alde horretatik.